harrituta eta arduratuta gaude edukiarekin. Legebiltzarrean onartu duten hezkuntza ituna eta dokumentu horrek ez duten norabide berdina. Proposamen horren helburua argia da. Haurreskolak partzuergoko doakotasunaren ondorio zaurreikusi daiteken matrikulazio igoera, ahalik eta gehien mugatzea, baliabide pertsonal ahalik eta gutxien erabiltzeko. Horretarako, zerbitzuaren ordutegiak mugatu eta balditzatu nahi dituzte. Eskaintza eguerdiko ordubiak arte izan dadin. Izan ere, aurrak haurreskoletan laurak arte egon alizateko bi gurasoek lanean daudela ziurtatu beharko dute eta gutxienez hiru familiek egin beharko dute eskaria. Baldintza berdinetan froga gisa hiriburu bakoitzean haurreskola bana ireki nahi dute arratsaldeko ordutegiarekin. Hau da, ordubietatik 7ak arte. Berean, aurren onartze prozesua asko burokratizatu eta baldintzatuko dute. Aurra ez da onartu izango baldin eta gurasoak gurasotasun baimenaz gozatzen ari badira, aurraren zaintzagatiko egoeran egon eta arrazoi horregaitik laguntza ekonomikoa jasotzen badute edota ERTE egoeran baldin badaude. Zalantzarik gabe, proposamen horrek ez dio inolako mesederik egiten haurreskolak partzuergoari. Teorian gainera, politika horiek berdinera egingo dio diru publikoa jasotzen duen edozein zentruri, bere titularitatea edozein izan da. Hortaz, neurri hori 0-3 zikula eskaintzen duten zentro pribatuei aplikatuko zaie, doakoak izango dira, ordutegietan mugak izango dituzte, nork eramango du horren kontrola, kontrolik egongo alda. Esteira sindikatuan argi dugu proposamen horrek ez duela inondik inora haurreskola partzuergoko zerbitzua indartzen, mugatu eta baldintzatu baizik. Kontu handiarekin aztertu behar ditugu Eusko Jaurlaritzaren planak eta asmoak, ez dituztelako politika publikoak babestuko. Araudi proposamen horri ekarpenak egin dizkiogu haurreskola partzuergoak benetako zerbitzu publikoa, doakoa eta unibertsala emateko.